Kaixo, eguerdion, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen azalera bideopodcastera, badakizue magazin honetan lantzen dugula astero eskualdeko egunerokotasuna, gehien bat udalerrika gai nagusiak direnak eta horretarako gaur badaukagu gurekin Ainhoa Gaztaka, berarekin mintzatuko gara, badakizue, Laudioko alkatearekin, baditugu gainera gaur galera zerrenda luzea egin diogu, ea zenbat denbora apurtzen diogun, eta gero izango ditugu ondo etorri elkarteko bikide, bueno, euren lana eta jarduera ezagutzeko. Orduan, ez gara gehiagin usatuko, berehala hitz egingo dugu Ainhoa Gaztakarekin, eta, esan bezala, apur bat, Laudioko diagnostiko politikoa egin dugu. Eta, ipatu bezala, hemen daukagu Ainhoa, zer moduz? Ondo, Ondo? mila esker komida panagatik. Bai, bueno, ez dakit gero zure baitan horrela pentsatzen duzun, baina bai. Ongi esan behar da. Bai, hori da. Bueno, orokorrean hasten gara nahiko maldan gora elkarrizketa, baina gaur egingo dugu, gero izango ditugunez malda gora eta malda bera galdera batzuk. Hasiko gara apur bat lasai, pasaren astean Kontatu. iragarri zenituzten. Bueno, nolabait zerbitzu merketzeak Aldai plazan dagoen aparkalekuan. Eta, bueno, galdera da, zerk motibatu du hori eta nola egin duzuen. A ber, kontua da, merketzea suposatzen du, baina tarifa aldaketa bat, berez da. A ber, egia da, herri honetan arazo bat daukagu. Arazoa, parkatzeko arazoa, berezkoa da, herri askotan gertatzen dena. Eta nik bai pentsatzen dudala, neurri ezberdinak hartu behar direla, ez? Baina hauetako bat, daukagun aparkalekua antolatzea izan behar du. Gainera, gogoratzen badugu edo egiten badugu, ez? Atzeraka historian parkin hori udalak eraiki zuen, eta bertan ditugu 200 piku aparkaleku, eta normalean ez daude beteta, ez ditugu erabiltzen. Eta gainera egiten ditugun egonaldiak dira laburrak, epe laburrekoak. Orduan, gure planteamendua zen, edozein neurri hartu baino lehen, hori bete behar dugu. Eta bete behar dugu egonaldi luzeekin, eta rotazioa kalean egitea. Orduan, egia da, harremanetan jarri ginen enpresarekin, eta planteamendua izan zen, erabilera gehiago bultzatzen dituen neurriak ezartzen baditugu, ekonomikoki ere bideragarriagoa izan daitekeela. Orduan, egia zen, ulertzeko bidea egonda eta bide interesgarria izan da, eta horrela lortu dugu, 24 ordutarako 2,50 € ordaindu ahal izatea. Ondo, eta aipatu duzu bidea, lagunak errestea, Enbake Iberia enpresak hilabete luzeko greba izan du, langileek egin dutelako zabor neumatiko bilketaren zerbitzuan, greba luzea egin dute, eta konpondu da lan gatazka hori. Hitzarmen berria sinatu dute, ez dakite udalak zerbait esaterik daukan horretan, edo esku hartze berezirik izan duen gatazka horretan. Nik uste dut postekoa dela, ez? Lan gatazka bat adostasun baten burutzen denean, edo amaitzen denean, orokorrean postekoa da, eta nik uste dut kasu honetan langilei eta euren arteko dinamikei erreparatu behar zaie eta beraiengan arreta jarri. Egia da, udalak bidelagun izan direla, eta akordioaren negoziazio horretan parte izan garela, baina protagonismoa beraiek eraman behar dute. Eta beste esparru batera salto eginda, egin dituzue auzo ibilbideak, ez? Parte hartzerako nolabaiteko bide hori ireki duzue. Ze ekarpen, agian azaldu labur bada era zertan datzan hori, eta ze ekarpen egin dizu ekimen horrek. Baitu. Aurten, dato historiko bezala. 20 urte betetzen dira herrian auzo asanbladak ospatzen direla. Argi eta garbi gurea den zerbait da eta propioa dira asanbladak. Legegintzaldi honetan ahalegindu garena da auzo asanblada hauek eguneratzen gure gaur eguneko egoerara, ez?
eta pentsatzen dut nahiko osasuntzu eta parte hartzaile eta indartsu heltzen direla 20 urte betetzera. Eta aurten egin dugun ekarpena edo planteamendua eta valorazio positiboa egiten dugu, de hecho, izan da auzo asanblada baino lehen auzora gerturatzea. Gure udaleko ekipo teknikoa eta politikoa bertaratzea. Horrek nolabait ahalbidetu du, auzokideekin egotea lekuan bertan, ez? Eta azalpena ematen dizute lekuan bertan, eta bestelako errealitate bat eta jakintza bat asumitzen duzu. Iruditzen zait oso ariketa interesgarria. 300 ekarpen jaso ditugu osotara, baina ere asko beste hausnarketa, bigarren hausnarketa bat dago hor, eta iruditzen zait oso sakonagoa edo ere interesgarria ze azken finean egia da komunikazioa gerturatu nahi dugula, baina naiz eta auzo asanbladan batekotasuna eta gertutasuna egon, badira kasu asko ez direnak edo etxetik ateratzen edo auzotik ateratzen eta ez direla udaletxera gerturatzen. Orduan, udalak ezin du jakintza izan realitate hoienaz, ez? Orduan, udala gerturatu denean auzora, bestelako ezagutzen ez zituen errealitate batzuk ikusteko aukera izan du, eta hori oso interesgarria da. Mm. Eta e, beste, bueno, azken hilabetetako beste esku hartze garrantzitsua izan da, Laudioko kiroldegiarena. Bai. Zeintzuk dira, ez da esku hartze bakarra, esku hartzea Bai, hitza da, hori da. zeintzuk dira horien helburua. Ia, aurten bi obra handi egon dira kiroldegian, alde batetik udan amiantoa kentzeko obra egin genuen, eta orain argiteria aldatzeko obra egiten ari gara. Gure asmoa zen dena udan kiroldegia hilabete izten da, abuztuan izten da, eta gure asmoa zen bertan dena egitea, baina ezinezkoa izan da, amiantoaren obrak baldintza batzuk bereziak ditu, ezin duzu konpartitu, ez? Ezin da lanean egon bertan ari diren bitartean. Gero ere mantenu orokorrerako denbora bat behar genuen eta ezinezkoa izan zen. Orduan, egia da gure bigarren aukera zela neguko oporraldian egitea, baina hori ere azkenean agenda arazoengatik ezinezkoa zen. Eta zoritzarrez kurtzoan zehar egin behar izan dugun obra da, baina pentsatzen dugu benetan merezi duela eta kiroldegiak behar duela, ez? Eragozpenak sortu dizkiegu kirol taldeei eta mugitu behar izan dira lekuz, batzuk hokei egitera joan behar izan dira gardeara, alako aldaketak, ez? Baina pentsatzen dut eta espero dut eragozpen hauek Saria izatea merezi buelta, izatea. ez? Bai. Eta orain beste azpiegiturari buruz mintzatuko gara, Laudio Antzokia, Aha, Omniak udalbatza batean, aipatu zuen, bai. 137an garestitu dela obra, eta agian, bueno, euren ustez, gehiago garestituko zela ikusita, hausnarketa bat egin behar zela, ez dakit nola ikusten duen udalgobernu taldeak Antzokiaren egoera. Bueno, udal taldearen balorazioa da argi eta garbi lehenengo helburua dela antzokia egitea. Antzokiaren obra ez da erreza. Antzokiaren obra teknikoki oso komplikatua da, eta bere zailtasun bereziak ditu, ez da ohiko obra baten egitura edo daukan bat, ez? Bai, hasierako mikropilote horiek Bai, jarri bai. izan beharra. Bueno, baina zalantza barik, gure helburua da, orain dela urte pila dugun eskaerari erantzutea eta obra amaitzea, eta alik eta antzokirik onena izatea, baldintzarik onenetan. Eta Antzokiari lotuta, nolabait, Mhm. Antzokiaren irisgarritasun lanek badute zerikusirik ere, Bai. Laudioko ambulatorio berriarekin, hor? Zenbait esku hartze abiatu dituzue irisgarritasuna bermatzeko, nola doa edo zeintzuk dira helburuak? Bai, egia da antzokitik oso gertu ambulatorio berria izango dugu. Eta Osakidetzaren arabera, 2026 urteko hasieran martxan egon daiteke. Orduan, horrek erabat eragingo du auzoan, auzoa ezberdin ezberdin funtzionatuko du ambulatorioaren irekieraren ostean. Horretarako egin ditugu
alako jardunbide desberdinak, ez? Alde batetik, ez bada hilabete honetan urrengoan, depende Gabon jaiak, Altzarrate zelaiaren ondoan, 80 plaza izango dituen aparkaleku bat eraikitzen hasiko gara. Suposatzen da, bueno, nahi du ambulatorioari nolabait lagundu, eta baita auzokideentzako ere. Esan bezala ere, antzokitik ambulatoriora, hor bide horretan, oraindik oinezkoentzako eskailera batzuk geratzen dira. Eta horretarako edo hori salbatzeko, gaur egun jadanik obra ikusi daiteke eta igogailu bat. Bigarren tren geltokitik ambulatoriora bigarren igogailu bat egongo da. Eta aparte, eta bueno, ja obra horiek amaitu dira, Bizkaibusen parada izango dugu ambulatorio ondoan. Parada hori martxan jarriko da, ambulatorioaren irekierarekin batera. Dena dago prest. Falta den gauza bakarra da markezina, etortzen denean, dela klunk jarri eta listo. Eta, bueno, kultura azpiegitura bati buruz ere, mintzatzeko, azaroaren 26an egin zen duten Laudioko Kultura Etxeari buruzko bilera bat, zer azaldu zenuten hor? Bueno, egia esan behar dut azaroaren 26an, ez? Auzo asanbladak zirela ere, eta ni erdiguneko auzo asanbladan nengoen, orduan ezin dut lehenengo pertsonan hitz egin, baina egia da, bueno, pues, azalpenak ere eman alditu dela, ez? Eta bertan, bueno, orain arte obraz hitz egin dugu beti, ez? Lamuzako kulturgune horren birgaitzeaz. Eta orain hasiko gara hitz egiten, bueno, proposamena, zur barruan zer gertatuko den. Eta horren arira, egin zen aurkezpentxo hori edo pues, bileratxo hori. Eta zer egongo da, ez? Hori da gakorik handiena. Salto bat emango dugu, orain arte kulturetxe hori ezagutzen genuen kulturetxe hori egin batean atzean utziko dugu eta salto bat aratuko emango dugu eta proposamena bada kultura eta kultur sortzailea den proiektu bat, biak uztartzen dituen proiektu bat bideratzea. Hau da, alde batetik ditugu kultura eragileak, kultura elkarteak, baina horretaz aparte ere norbanakoak diren, ez? Bueno, pues modu pertsonalean aritzen diren, artistak edo ere badira, ez? Eta espazioa edo lekua izan nahi dugu guzti horientzako. Horretarako, coworking espazio bat egongo da, elkarteen funtzionamendua edo espazioak erabiltzeko modua konpartitua ere izango da. Eta gero horretaz aparte, horre egongo dira ludoteka, euskaltegia eta gaztegunea. Eta borroka politikora itzulita, EAJak beraldetik udaltzain eta baliabide polizial gehiago eskatu ditu, ez? Segurtasunari lotutako kezka horiek bideratzeko. Zer esan behar duzu esparru horretan? Bueno, ez dut uste asko luzatu behar garenik horrelako eztabaidetan, oso argiak izan behar dugu eta zurrunak eta pentsatzen dut, bueno, diskursan alarmistek gehiago kezka eragiten dutela benetan lagungarria izan baino eta zentzu honetan oso argi udaltzaingoa, gure kasuan udaltzaingoa, guri dagokigunez, baliabide guztiak dituen baliabide guztiak erabiltzen ditu eta lanean gaude herriko segurtasuna bermatu ahal izateko eta gainera koordinazioa ertzaintzarekin. Eta, bueno, orain beste esparru batera joko dugu, saltokari gara. Bai, saltoka, matxizato baten moduan. Kasu honetan, hezkuntzan, Lateorroko ikastetxeak, bueno, nolabait salatu zuen, ez dutela atezainik, atezainak zera ardura gehiago ditu eta eginkizun gehiago ditu. Baina uste dut gutxi gorabehera bideratu duzuela egoera, ez? Bueno, hemen gertatzen dena, orain zerbitzua betetzen ari da, kontua zein da. Bueno, batzutan oso komplikatua da eta niretzako egin batean harrigarria bada ere, iruditzen zait harrigarria dela eta horrela ez lukela izan behar, baina errealitate bat da, administrazio publikoak batzutan lanpostu batzuk betetzeko zailtasunak dituela, ez? Eta hau adibide on bat da. Hau baja egoera baten
zerbitzua bermatzeko, beste lanpostu, beste kontratazio bat egin behar duzu, eta listo, ez dauka zer gehiago, ez? Baja hori kubritzeko 5. pertsona dago lanean momentu honetan. Mm. Oso adierazgarria da, eta benetan, pues, iruditzen zait, administrazio publikoa kontratatzeko dituen arazoak kasu batzuetan, adierazten dituela. Osea, kasu honetan, berez arazoa ez dela ez politikoa ez baizik eta kontrataziorako arazoa. Politikoki gure interesa da betetzea, eta ez egotea inolako problemarik, ez? Baina, zailtasun batzuk ere izaten dira batzutan. Eta orain Gabonak ate joka ditugu, eta uste dute zenbait berritasun sartu dituzuela egitarauan, ezta? Bai, egia da. Abenduaren 19an argiak piztuko dira. Argiak pizterakoan, txokolata eta lako giro gozo batetan egongo gara, eta abes batzekin batera Gabon kantak abesteko aukera izango dugu, eta piztuko diren argiak ezberdinak izango dira aurten. Hau da, orain arte gutxi gora bera, beti estilo berdineko argiak izan ditugu, orain hemendik aurrera beste batzuk ikusiko ditugu, eta gehiago nahi du zentratu, indartu komunitatea egiten duten lekuak, auzoetan, plazak edo jolasparkeak, hoiek pizkat indartu, ez? Eta gainera, sortuko da argi tunel bat parkean, eta horrek eramango gaitu Olentzero eta Mari Domingiren etxera. Abenduaren, okerrez banago, abenduaren 20, 21, 22 eta 23an, aukera izango dugu Mari Domingi eta Olentzero bizitatzeko kulturretxean, parkean. Eta, aparte ere, gainera, abenduaren 21ean uste dugu menditik ibiliko direla, eta beraien bila joateko aukera ere izango dugu. Horretaz gain, por supuesto, Olentzero eta Mari Domingiren kalejira, kabalgata, eta, animazioa ere izango dugu, eta urtarrileko umeentzako pina, bai. Eta Olentzero eta Mari Domingi aipatu ditugula, zer da Laudioko udalaren zerrenda zein da? Aurrekontuei begira, zeia 2026a ere, ia hemen daukagu, eta ez dakit aurrekontuak osatzeari ekin diozuen. Bai, ala da, eta laster aurkeztu nahi ditugu, hori da gure asmoa. Eta pizkat, egia da legegintzaldi amaieran ere bagarela, ez? Ja ari gara fase bateri amaiera ematen, eta aurrekontuetan hori ikusiko da. Nolabait proiektuen amaiera burutzeko azkeneko fasean, baina baita ere, pentsatzen dugu, proiekzioa izan behar duela, eta garapen herriak ez du inoiz gelditu behar, eta evoluzio horretan jarraituko dugu, eta aurten adibidez, proiektu berri bezala, herribusa edo auzo taxia izango ditugu, eta baita Landaluze auzoan, hausnarketa prozesu bat irekiko dugu, zentro sozial bat, edo, auzoaren beharrei erantzungo dion espazio baten inguruan hitz egin ahal izateko. Mil esker inize, uste dut, ja aurten ez dizugula berriro konpromiso hau eskatuko, eta hemen eseriko. Hortaz, mil esker egin dituzun bizita anitzen gatik, eta tamalez esan behar dizugu, urrengo urtean ere deituko dizugu. Etorriko naiz. Bale, mil esker. Eta orain, tartetxo txiki bat hartuko dugu, urrengo gonbidatuak ona etortzeko, eurak dira ondo etorriko elkarteko kideak, eta euren, lehen esan bezala, euren lana ezagutzeko baliatuko dugu elkartzeta.
Eta orain bai, orain gurekin baditugu bi gonbidatu, ondo etorriko gonbidatuak, eta eurek hitz egingo digute, egiten duten lan zaila eta eskuzabalari buruz, ze lan egiten dute bereziki, kale egoeran dauden herritarrekin, eta errealitate horri buruz mintzatuko gara, Aize Urkizorekin, eta Garazi Beldarrairekin. Eta, lehenengo galdera nahiko erraza da. Zer da ondo etorri elkartea, nola sortu zenuten, zergatik? Vale. Vale, ondo etorri Laudio Harrera herria da como izen osoa. Sortu zen Laudioko bizilagun talde baten eskutik, somatu genuelako gure kaleetan gabezi berri bat. Ere bai dator 2024 urriaren, barkatu. 2024ean egin zen Euskal Autonomia Erkidegoan zenbaketa bat, ea zenbat pertsona zeuden kale egoeran, eta jaraldean egin zen zenbaketa Laudion, zenbatu ziren 15 pertsona inguru, baina zenbaketa egin zenetik ona, esan daiteke zenbakia bikoiztu dela. Beraz, ondo etorri sortu da egoera berri honi Erantzuteko edo, bai, erantzuteko, eta gero, helburu bikoitzarekin baita ere, bai ikusten ari garela narratiba arrazista baten askundea gure gizartean, eta ere bai horri aurre egiteko, basikamente. Eta, aipatu duzue, ondo etorri Laudio Harrera herria dela, baina, tamalez, esan behar dago, badaukazu harremana ere beste herri batzuekin. Orduan, nolabait, diagnostiko bat egin dezakezue, gainetik aintzat hartuta esatetela erakunde bat, eta lan voluntarioa dela, eta bat, nolabaiteko begirada orokor bat egin dezakezuela fenomenoaren inguruan. Ez dakit zein den gaur egun kalean bizi den jende horren errealitatea, zein egoeran bizi diren, nola ikusten duzu ez? Bueno, a ver, pertsona bakoitza da mundu bat, bakoitza bere historia berarekin dakartza, hori guztiak badakigu, baina bai dituztela como gauza batzuk aman komunean, eta bai ikusten dugula, adibidez, bai etorri direla familiak, baina, guk gauden jendearekin gehien bat dira gizon gazteak eta Afrikako iparraldekoak, magrebiarrak direnak. Gero beste zenbait gauza dituztenak aman komunean da hizkuntza, bai dituztela arazoak hizkuntzarekin, baina esango nuke guztiak edo ia guztiak daudela epan gaztelania ikasten edo Laudion edo Amurrion edo Bilbon, gainontzekoak igual ez, baina hori, beraien egoera igual delako apurtzu bat zailagoa eta kurtso honetan ezin izan direlako sartu. Emozionalki karga handiekin datozte, bakarrik sentitzen direlako, jo que se... ere aman komunean daukatena da egoera zail bat bizitzen ari direla, eta hor sortzen den guzti hori, bai sentimenduen kudeaketa, eta bai. Eta, aipatzen duzuen errealitatea, nik uste dut herritar talde batentzat handiegia dela, gaur egun ematen du erakundeentzat ere handiegia dela, edo behintzat ez direla nolabaiteko erantzunak prestatzen, arrazoi asko direla medio. Zer egiten du ondo etorrik horri aurre egiteko, aintzat hartuta zuen baliabideak ere urriak direla, herritar talde bat zaretela. Bai. Holan, zer egiten digunari buruz, lehen guztiko zeidak esatea agian instituzioi gertatzen ari zaiena dela negatu nahi dutela gertatzen ari dena, migrazioaren egoera geroz eta handiagoa izango da, eta egoera hau ez da atzera bueltatuko. Eta honi aurre egiteko bide bakarra aurre egitea da eta medioak jartzea da, eta honi benetan problematika
kudeatzen hastea. Ez dabiltza hori egiten eta hori negazio fasean daude orduan. Eta horretaz aparte, zer egiten duguna izango litzateke arropa eskaintzen diegu, janari beroa astean behin, eta gero ere arropa garbitzeko garbigailua eta lehorgailu batzuk jarri ditugu horbekon, eta bertan bertara joan daitezke arropa garbitzera eta behar dutena egiteko. Eta, bueno, gero, behar emozionalei dagokionez aipatutakoa, igertzen dugu beraiek badaukatela entzunak izateko nahia eta beharra, eta bai herri honen parte edo, aiaraldeko honen parte Komunitatearen parte hori da. sentitu nahi direla. Eta hori, bai sareak sortzeko beharra ere badaukate, eta hori pixka bat horrekin beraiekin harremanean eta beraiekin egonda behar hori ere erantzun txiki bat ematen saiatzen gara. Bai. Hori, bai, jakinda ez garela ez da instituzio bat, ez da talde ez daukagula baliabide ekonomiko handirik, osea, gure poltsikoetatik ateratzen da dana, bai hasiko garela eta hasi gara, zenbait gauza egiten dirua lortzeko, Izak esan duen bezala, guk ezin ditugu beraien behar garrantzitsuenak asetu, direla etxe bizitza, lana, hezkuntza edo ikasi nahi dutela, bai egin dezakegula akonpainamendua eta beraiekin prozesua izan beraien bizilagun, eta hori ez dela duina, ere ez astean behin bero afari bero bat izatea. Eta ez dela duina ere ez ezin direla dutza bero bat ezin dutela hartu. Osea, gehienetan dutzatzen dira edo garbitzen dira edo herriko iturrietan edo ibaian edo ezin dira garbitu orain neguan, eta hori esan duenak aizeak gure lana izaten da akonpainamendua eta beraien lagunak izatea. Eta aipatu dituzue erakunde publikoak, zer izango litzateke eurak egin dezaketela? A ber, herri mailan lehenengoko gauza eskatzen duguna eta uste dugula beharrezkoa dela eta premiazkoa lehenbailen egitea izango litzateke errolda soziala eskaintzea. Badaudelako Bilbon kolapsatuta, oso zaila delako lortzea, ere horren baitan negozioak sortzen ari direla, eta azkenean errolda sozialik gabe ez daukazulako eskubidea Zerbitzu publikoetarako. Orduan, hori izango izateke lehenengoa eta ez dut uste hain zaila denik, baina hori izango litzateke lehenengoko beharra eta urgentziasko zerbait dela esan nahi dugu, eta lehenengo pausu horretan trabatuta geratzen bagara, beste guztia ezinezkoa da. Orduan egoera ez da hobetuko inoiz. Gero ere, etxe bizitzak beharko lituzkete, hori ere, badakigu ere beste pausu bat dela eta zailagoa agian edo dena delakoa, baina hori beharrezkoa da eta oinarrizko giza eskubide bat da eta aldarrikatu behar dugu, baita ere larrialdi aterpe eta eguneko zentro gehiago zabaltzea, eta hemen ikusita aiaraldeko egoera agian ere horretan lanean hasi beharko lirakete. Gero baita diskurtso arrazistei aurre egitea, ezin daiteke diskurtso arrazistak pasatzen ustea, instituzioetatik posizionamendu zehatz bat eduki beharko lukete eta jarrera arrazistarik ez jasatez onartzea. Eta gero horrekin agian hezkuntzan
bai, hezkuntzan jarri beharko genuke fokoa hezkuntza antirrasista bat eskainiz. Aipatu duzue arrazismoaren aldagai hori, badirudi zenbait sektore politikok eta hedabidek sustatzen dutela, ez? Nolabaiteko halako narratiba bat, ez? Zera, segurtasun arazoak horiei lotuta, zein irakurketa egiten duzue zuek horren inguruan? Bai ikusten dugula, hau da, como meloia. Osea, hemen dagoela arazo handiena. Eta ez dugu asko luzatu nahi, eske da para otro podcast, baina bai usten dugula bizitzen ari garela une kritiko bat, arrazismoaren hazkundeari begira, eta bai identifikatu behar direla errudun como printzipalak, eta bai direla edabideak edo sare sozialak. Edabideak, bueno, estatuko edabideak badakigu finantziatuta daudela, enpresa pribatuak finantziatzen dituztela, eta badirudi estrategi bat dagoela mendebaldean orokorrean, ez bakarrik estatuan, Europan edo mendebaldean orokorrean, eta ez direla egia batenpean aritzen. Osea, lapurretak egon badaude, baina eske egin behar da irakurketa sakon bat zergatik gertatzen ari diren lapurreta hoiek. Eta bai apuntatu ditugula, como pare bat gauza ulertzeko zelan jolasten duten gure, zelan saiatzen diren moldeatzen gure Iritzia edo. bai, iritzia, eta soziologian dago termino bat deitzen dena moral panic, eta honek esaten digu gizarteak edo pertsonak ez dugula sentitzen beldurra beste pertsona baten edo talde batengan arriskutsuak direlako, baizik eta talde hori delako errazagoa seinalatzen. Osea, eta hori egia da. Eta adibidez ere bai jolasten dute asko kriminologian deitzen den egiaren kriminologia. Eta jakin badakigu adibidez nazionalitatea edo nondik zatozen edo nazionalitatea ez dutela delitu bat aurre ikusten. Osea, delitua aurre ikusten du pobrezia edo gozea izaten, eske gozea pasatuko bagenu edo nork lapurtuko luke, ez? Osea, hori uste dut dela basiko. Eta okupazioaren inguruan estatu mailan ez da arazo bat okupazioa, eske hori gezurra da, arazoa bera etxe bizitzan egiten ari diren negozioan aurkitzen da. Berriro ere, osea, arazo horren ondorioa okupazioa da. Osea, etxe bizitzan egiten duzunean negozio bat, eske okupazioa da irtenbide bat. Osea, eske basikamente. Eta horren atzean berriro ere badaude pues, bankuak, enpresa handiak, fondo buitreak, ez dira migranteak. Eske badirudi orain migranteak direla como gure arazo guztien errudun. Eta ez da, no es justo, basikamente. Eta okupazioaren kontua ez da ator orain berria den zerbait, ideologikoki aukera bat dela esan nahi dugu ere, eta etxe bizitzaz daukasunean, eta esan dudan moduan, oinarrizko giza eskubidea denean, zuk hori lortzeko zure baliabideak erabiliko dituzu, baina zure eskubidea da, orduan. Hau nire puntu pertsonala da, baina uste dute badaukagula eskubidea etxe bizitza edukitzeko eta metodo bat dela. Bai, eta azkenean, osea, uste dut izango dela zelan gauden orain eta ze bide hartzen ari den movida, osea, uste dut seguramente izango dela gutariko askok osea, ez dugu beste aukerarik ikusiko. Osea, etxe bizitza duin bat behar du edonork. Eta pues igual okupazioa da horren ondorioa. Osea, ez duzuela mugatzen okupazioaren arazoa, nolabait izatearren,
kalean bizi diren pertsonetara, baizik eta oro har gizarte mailako arazo gisa, ezta? Bai, gero ere, sinestarazi digute okupazioaren arazoa gurea dela, eta arazoa agian bakarrik daukate okupazioarekin dirudunek. Etxe bizitza asko dutenek eta fondo buitreak, eta bar. Gero ere agian, hau lurreratzeko aiaraldean, guk hau prestatzen gaudenean, planteatu dugu zer okupatu dute. Hemen okupazioak gertatu dira, baina ze etxe bizitza dira okupatzen ari direnak. Eske duinak ez diren etxe bizitzak, inork erabili nahi ez dituen espazioak, eta bertan horrela pila bat urte hor inork ikutu gabe egon direnak. Orduan, zergatik batean, norbaitek hori hartu eta erabiltzen hasten denean, denoi egiten digun min, ezta? Espazio publiko hori edo leku hori. Hori ere agian pentsatzeko, no? Zerbait da. Eta, bueno, zuen jarduerarekin interesa dutenek edo, nola ze urratsa egin dezakete zuekin harremanetan jartzeko eta laguntzeko edo parte hartzeko? Eske oso erreza, egiten ditugu Orbekon ostegunero egiten dugu elkartzen gara, askaria hartzeko, hitz egiteko, tea hartzeko, kafea hartzeko, eta faltzeko, eta, no sé, baten bat hurbildu nahi badu, arratsaldeko 7:00 aurrera hor gaude. Gaur adibidez egingo dira kontzertuak Orbekon, eta aipamena ere bai Orbekoko kuadrilla osoari, ze hasieratik zabaldu dizkigute ateak, egin dugu familia superpolita guztion artean, eta hori esatea gaur Orbeko gonbidatuta zaudetela, eta egingo direla kontzertuak, eta lortzen den diru hori ondo etorri elkartera emango digutela, gure gauzak egiteko, gehien bat, da janaria elortzeko edo zer gauza puntual. Aldikaria edo... Bai, mundu guztia dela ongi etorria eta animatzea. Osea, benetan lana badagoela egiteko eta etortzea. Aukera dagoela. Bai. Bueno, mil esker. Gonbidapen horrekin itziko dugu apur bat saioa. Ze gaur esan bezala Orbeko etxean 7:00 aurrera, izango dituzue ondo etorriko jendea, izango duzue ere kontzertuak, ekarpen ekonomikoak egiteko aukera, eta berez, horren beste ez dakit zurrumurruak zabaltzen duen jendearekin ere harreman zuzena izateko aukera egongo da, ez? Orduan, hortxe geratzen da gonbidapena, Orbeko etxera hurbiltzeko gaur. Bitartean guk agur izango dugu, gogoratu, hurrengo astean ere ostegunean, ordu batetan egongo garela hemen eskualdeko eguneroko albisteak lantzen, eta bilpilean dauden gaiak jorratzen, gaur egin dugun moduan, Laudion eta, ondo etorriko kideekin. Eta besterik gabe, egun hauetan zehar, ostegunera arte, badaukazu aukera, aiaraldea.eus bizitatzeko, gogoratu agenda ere hor duzuela asteburura begira, eta, besterik gabe, ondo pasa, eta hemen egongo gara hurrengo ostegunean. Hasta arte, eta mil esker. Eskerrik asko.